Tertuliak programa, dakiguna egiteko eta ez dakiguna ikasteko. Tertulia, plaserra gozamena. Laguntza eskuzabala. Trebetasuna. Posa. Adiskidetasuna. Elkartasuna. Benetan gustora. Arrotasuna. 2001 jarri genuen martxan Tertuliak programa Elgoibarren. Helburua, euskaraz jarduteko erraztasunik edo aukerarik ez zutenei euskaraz berba egin eta euskara entzuteko aukera eskaintzea zen. Hala ekin genion duela 25 urte eta ordutik urtero bataz beste 40 lagun inguruk hartu dute parte programan. Tertulia programa garai hartarako oso berritzaile iruditu jatan. Tertulietako lehenengo programetan izan bide lagun eta asko posten naiz 25 urte irauten dituelako oraindik. Eta nire esperientzia oso politxa izan zen. Neu beste batzuekin izketan harritxuta egon nintzen pixkat. Akoratzen nahi gustura jute ginen Maltza aldeat gure tertulisa ibilbidea egitea. Gure kasuan izan zen hori 14-15 urtekin esan ziguten ia geratuko ginen Latinoamerikatik etorri zian bi anairekin euskaraz hitzeko, besterik gabe. Orain 22 urte egiten nuen tertulian eta oso ondo ibili nintzen eta gustora eta asko ikasi nuen. Niko gogoratzen alxena da lagun berriak initzuela. Esperientzia on bat. Tertulia da jende jatorra ezagutzea. Hasieran zalantza asko, baina, zenbat kafe, zenbat lagun berri, zenbat elkarrizketa, politxa izan zen hasieria. Eta hasieria baino gehiago, igual gaur 25 urte beranduago, orduan ezagututako jendeakin euskaraz hitz egiten jarraitzea. Tertuliak programan edozeinek eman dezake izena, eta doan da gainera, baina programan parte hartu nahi duenak euskara ulertu egin behar du, eta berba egiteko gutxieneko maila ere izan behar du. Jendeak euskara erabiltzea da programaren arrazoi nagusia, bakoitzaren euskara gaitasuna edozein dela ere. Dakitena praktikan jarri eta ez dakitena ikastea da helburua. Aspaldiko kontua da, baina Tertulia programa koordinatzen jardun nuen eta oso ondo patzen genuen, oso oroitzapen politak dauzkat, eta atsegina izan zen euskaraz jarduteko aukera eskaintzea. Tertuliaren bidez, hitzak eta lagunak eskuratzen ditugu. Tertulia da konpromiso bat euskararekin. Ni juten naiz gustora, ikastera. Da ikesi dut asko, da posi nago. Gustora egoten gera eta euskara asko ikasi dugu. Tertulietan euskara landu eta lagunak egin. Tertulia da euskara bizitzeko eta erabiltzeko aukera. Tertulia programarekin euskaraz hitz egiteko lotsa galdu nuen. Niretzat tertulia laburbilduta da hartu eta eman, harremana. Hartu ere egin dut, jaso ere bai, eta eman ere, nire ekarpentsue uste dut egin dudala. Euskaraz hitz egitea eta lagunak egitea, hori da tertulia, animatu. Izena ematen dutenei, bidelariei, euskaraz berba egiteko guneak eta lagunak eskaintzen zaizkie. Bospasei laguneko taldeak osatu eta talde bakoitzean euskaraz ondo moldatzen den lagun bat izaten da, bide laguna. Bera arduratzen da taldea dinamizatzeaz. Hau oso modu ona iruditzen jata, ikasliek eskolan ikasitzakoa kalera ateratzeko eta ikasi dutena praktikan jartzeko. Euskaraz bizi nahi dugu. Astelehenetan euskarazko tertulia, astiari ekiteko modu bikaina. Danok esaten dugu berdina, ziur nago gustora etorri garela eta esperientzia politxa izan dela eta nire kasuan komunikazio trebetasunak hobetu inditut pila bat eta lotsak kendu. Tertulia programa da euskaldun zaharrak eta euskaldun berrian tartia mozteko bidea. Euskeraz hitz egiteko arin tertuliak.
Oso gustura nabil tertuliakidekin. Tertulia niretzat momentu on bata euskaraz aritzeko eta lagun artean gozatzeko. Elgoibarko euskal komunitatea sortzen laguntzeko aukera bikaina. Euskararen bide lagunak geragu. Orain dela 10 urte euskaltegian nengoenian gonbidatu zidaten tertulia programan parte hartzia. Niretzako esperientzia super bikaina izan zen. Tertulia programekin jendeari bidea ematen zaio euskaraz hitz egiteko. Aukera daukadan guztietan euskara hitz egiten dut, eta ora poz handia ematen dit. Euskaraz bizi, ez etxi. Taldeak astean behin biltzen dira eta gutxienez ordubeteko berba jarduna izaten dute. Biltzeko egunari eta ordutegiari dagokionez talde bakoitzak erabakitzen du noiz eta non bildu. Eta baita tertulian jarduteko modua ere. Gehienak kafe edo mahai baten bueltan biltzen dira. Baina badira, oinezko joan etorrian berbetan jarduten dutenak ere. Hizkuntza ikasteko uretara salto egin behar da. Txikitatik euskara izan da helburu importantea eta lortzen nabil. Ikaragarri ondo pasatzen dugu tertulia programan. Aupa euskaldun berriak. Oso gustora nago tertulia programan, denetik hitz egiten dugu, asko barre egiten dugu eta oso pozik nago. Tertuliak asko laguntzen dit, lotza galtzen eta euskaraz ondo hitz egiten. Ahots txikiek ere oihartzun handiak sortze dituzte. Jubilatuta gero gauza onenetako egindetena izan da tertuliara apuntatzea. Nire ustez hori izan da garrantzitsuena. Nik tertulian egotia izan zen niretzako oso abesgarria. Zergatik nire euskeria ez da oso ona eta eukinaban aukeria hitz egiteko, nahi naban bezala. Talde txiki bagara eta oso ondo konpontzen gara. Ze izan dan tertuliak niretzat, jende berrixa ezagutu, jende berrixakin konektatu eta euskeriari nire aldetxua jartzia. Elgoibarren jende asko da euskaldunagoa tertuliak programari esker. Eta egunen batean, Elgoibar herri euskalduna izaten bada, tertuliak ideok nik ere emanuen niretik esateko ohorea izango duzue. Biba zuek! Tertuliarekin oso ondo ibiltzen nintzen. Ibiltzen naiz. Programak ikasturteka funtzionatzen du. Irailean hasi eta ekainera arte. Eta bataz beste talde bakoitzak 30 ordu inguru ematen ditu tertulian ikasturte bakoitzean. Ikasturteari kultura ikuskizun batekin eta jaigiroan ematen zaio amaiera. Eta egun horretan tertuliakide guztiak biltzen dira. Tertuliak programa Elgoibarko izarrak dinamizatzen du, udalaren, AEK euskaltegiaren eta udal euskaltegiaren babesarekin eta lankidetzarekin. Euskaltegiok egindako lana sakontzen ere laguntzen du programa honek, tertulia programak, non euskara ikasleei aukera ematen zaien giro lasai batean, aisialdian, euskaraz hitz egiteko inongo arazorik gabe. Euskaltegietan egiten dugun lanak bezalaxe, tertuliak programak ere herritartzeko beste aukera bat ematen du. Izan ere, hartu eman hartu horrek hizkuntza zaratago balioa dauka. Eta gainera, herrixan bertan eta doan euskal kulturaz gozatzeko aukera ere ematen digu. Udalantzako tertuliak bezalako egitasmoek euskara bultzatziaz gain, euskara bera saretzia eta komunitatea indartzia ekartzen da. Programa hauetan herritarrak eta harremanak dira protagonismoa daukatenak eta horrek guretzako proiektuari balio erantzia ematen dio. Tertuliak bezalako programa bat martxan jartzea erretza izaten da. Normalian saiena da programari eustia. Eta kasu honetan, 25 urte eutsi diogu programari, orduan besterik esatekoz bada ere, mila esker, tertulia programan parte hartu dezu guztioi, eta zueri eskerri bitxik gara ona. Eskerrik asko. Asko eman eta gutxi eskatzen duen ekimena da tertuliak. Eta hori neurri handi batean, 25 urteotan tertuliak programan bidelagun rola bete duzuen hoi esker da. Eskerrik asko, bene-benetan bidelagun guztioi. Eta eskerrik asko baita ere zuen euskara maila hobetzeko helburuarekin
Tertuliak programan izena eman duzuen dozenaka bidelari hoi. Eskertzen dizuegu euskaldunagoak izateko egin duzuen alegina. Tertuliak programak behar bada ez dauka beste ekimen batzuek daukaten izena edota oihartzuna. Baina 25 urteotan asko eman dio Elgoibar herri euskalduna izateko ametsari. 25 urte, 225 hilabete, 900 aste eta ordu, 40 bidelagun inguru eta 180 bidelari baino gehiago. Tertuliak programak bere baitan ezkutuan dituen kopuruak dira horiek, bistaratu eta balioan jarri behar ditugunak. Asko zarete Tertuliak programaren ibilbidea urratu duzuenok, bizirik zaudete gehienok, baina badira gure artetik joan direnak ere. Zaudetenoi eta falta zaretenoi eskerrik asko. Zuei esker ere bagara.